Eta oraingo kantu hau Euskaldun berri kontua da, bagiu mundu honetan, hemen bertan inguruen ere, eta Euskal Herrian azken urteetan ugaldu den gizakia dugula, Euskaldun berria. Eta Euskaldun berritan ere, berrien artean, badaude batzuk oso bereziak, baina zein izango zen ba hau kantatzeko egokiago Fermin Muguruza baino, ez da? Barakaldokoa naiz eta daukat paro obrero, horregatik euskaltegira noa ni egunero. Euskaraz bazekiten nire eizabuelak edo, baina ni roiontaz orain arte zero. Goizero, haekan bezero, batzuetan ero, besteetan bero. Baina ez dut milagro, haundirik espero. Goizero, haekan bezero, batzuetan ero, besteetan bero. Baina ez dut milagro, haundirik espero. Goizean goizaz behar du, motivazio bila. Euskara ez da ingelesa, baina ez da goia. Egin askotan pentsatzen dut, hau dela inutila. Nik ez dauka kulparik, ez para izabila. Hau da makila, adiz klase pila. Itzak beste mila, animo mutila. Izaten dute baina ez da infazila. Hau da makila, adiz klase pila. Itzak beste mila, animo mutila. Esaten dute baina ez da infazila. Ideia hau nire buruan, ez dakit noiz hasi zen. Baina batzutaren aizemen gehiagin divertitzen. Lau gauzak izen badut eta gauza batek lau izen. Kokoteraino nago klaseak aditzen, pegatak ipintzen, da dirua aditzen. Nola sartu nintzen, ez du konbenitzen. Lanon bat bilatzeko ez badu zerbitzen. Pegatak ipintzen, da dirua aditzen. Nola sartu nintzen, ez dut konbenitzen. Lanon bat bilatzeko ez badu zerbitzen. Mila esker!